Kaixo berriro ere pilotazale guzti hori Bilboko Deportibotik, agindu bezala, bigarren partidua hasi baino lehen, hemen gara berriro ere zuekin, hasi eta bukatu, hain itxura politia duen partidu honek, zer eskaintzen duen zuen ganatzeko. Gogoratu Gorriz, ditugula Daniel eta Juan Pablo, eta urdinez Urkia eta Torre, eta gogoratu, txapelketako partidu hauetan, oso garesti daudela garaipenak, eta aldiz, 40 ez iritsi ezkero gero arazo hundiak izan daitezkela, eta hemen ez dagoela gero final aurrekoetan gurutzatu, eta aurretik egindako okerra zuzentzerik, hemen azeratik jokatu behar da ondo eta partiduak irabazi, gero zuzenean joango bai dira. Lehendabiziko bi bikoteak, edo bikotea eta hirukotea baldin bada zailkatzen dena, finalera, hilaren 8an izango da final hori, eta beraz hemen ez dago gero zuzentzeko modurik. Batetik anaiak ditugu Daniel eta Juan Pablo, bestetik Urkia eta Torre. Urkia joko bikaina eskaintzen ari da aspaldi honetan, Daniel berriz pilotari seguru horietakoa da, eta atzekalde horretan ikusi egin behar gertatzen den Juan Pablo eta Torrenen artean. Batetik Torreren esperientzia eta jokoa jakina, eta bestetik Juan Pablo agian gaur egun dagoen atzelaririk hoberena, buruz buru ere finalera heltzea lortu zuen, baina binakako partidu hauetan atzean agintzen duen horietakoa da. 36 urte ditu Jon Torrek, bilbotarra da, eta makina bat urte darama, honek ere pala eskutan duela. Berea da partiduko lehendabiziko sakea, eta beraiena da lehendabiziko tantoa. Danieli pilota goiko txapara joan zaiolako aurreko partiduan, lehendabiziko tantoa horrelako txe izan da. Eta hauxe duzue berriz, Jon Torreren bigarren sake haure luzea, hau korputzan sartu zaion arren eraman ahal izan du Daniel Garziak, pilota hori barruan da, Juan Pablo astindu, Urkiak jetxi, baina txaparaino jetxi du, eta ondorioz berdinketa markagailura bana. Eta ikusi zazue nola jetxi duen Urkiak, eta pilotak nola jo duen txapagain gainean. Hirua gorri dugu, entzun nahian gemiltzan, larria luze garrita. Mila gorri, dirua Herriosako anaien alde dago, eta beraiek dira pilota aukeratzen ari direnak. Juan Pablo da atzelaria aukeratu duena, eta bere izango da sakea egiteko aukera. Jon Torrek pilota ematen dionean, bederatzerun milari. Hirua gorri. Juan Pabloren sakea atera du. Urkiak hartzerik ez, Torrek justu barruan, Juan Pablo eskerrez hartu behar, baina hori ez da. Frontizera heldu, eta hotzekin diote partiduari lau protagonistek. Eta hori jokoan antzematen da. 2-1. Jon Torreren sakea.
Urkia ere postura berezi horretan. Nola edoala eraman Danielek. Urkiak atzera. Jon Torrek eutxi. Urkia aideak kendu dio Danieli, hori izango du lenda biziko lana. Juan Pablo hortik zartada ikaragarria du, ikusizazu ez pilotaka polita jo duen oraingoan ere, txaloak berarentzat. Eta benetan ikusgarria da Errioxako atzelariak pilota atzatik jotzen duenean, ze abiadura hartzen duen honek. Begira, gozatutako pilota. Eta Jon Torreren ahalegin antzua, pilotak pasatu egin duelako. Bina berriro ere. Partiduko bigarren berdinketa. Juan Pabloren sakea. Luze atera du. Torrek erantzun. Daniel. Bigarren botean eraman du pilota hori. Bigarren botean eraman du Errioxarrak bai. Bada espada jarraitu egin du, baina argi ikusi dugu nola bi epailek beraien keinua egin duten bigarren boten eraman duela adierazteko. Hortxe, bigarren bote egin eta gero, 3 eta 2. Torrek atera du. Daniel, ez du kolpe ikaragarririk Danielek, baina parean jartzen zaion ia dena eramaten du Ormabikoa tanto orain. Urkiak pilota justu izan da barruan eta nabaria zen gura eramaterik etzegoela. Eta begira nola jo duen eta pilota nola joan den, zuzen bote egin eta gero sarera. Torrek eutxi. Danielek gainean jarri. Urkiak eraman du. Ormabikoa berriro ere. Urkiak hori ere eraman. Juan Pablo eutxi eta gaiztoa jarri. Hori ere eraman Torrek. Kontu nazi eta polita. Eta azken pilotak da horrekin txamaitu zaigu. Hain tanto ikusgarria. Aurrean jotako pilotak da asko. Pilota artean ere. Jakina, hotz dago eta pilota hotz denean nahasirik izaten dira, uztarturik pilotaka da hundiak eta aurrek alde horretan galtzen direnak, baina tanto hor txamaitu zaigu. Torrek ezin eraman, beraz, 3. tantoa Gartzia nahientzat, Daniel eta Juan Pablorentzat, atzelariak atera du, aztertutakoa Torrek eraman, Juan Pablo berriro ere. Eutxi Urkiak. Aide hartzeko, esan dio Torrek Urkiari, baina aurrelariak utzi, eta Torre berak eraman behar izan du. Hortxe da Urkiak. Atzera errebote garbi-garbia izango da. Juan Pablo eramaterik ez. Naiz eta pilota parera etorri zaion. Errebotea beti da, palaz. Ia eraman ezina. Baina desienton dotera zaio. Juan Pablo hori eramaterik izan ez duen arren. Kolpea bota dio, baina alpera perri. Torrek atera du erdi-erdira. Eta huts garbia. Danielek, zan dizuegu, ez duela kolpe ikaragarririk. Baina pilotari segurua da. Pilotari segururik baldin badago. Hala ere ikusizazu ez pilota erraza galdu duen, erdi-erdien inongo barazori gabekoa. Eta lekutara joan zaio 6 eta 3. Berriz ere prest Jon Torresakerako. Eta orain dirua urdin. Parean baina urdin. Urkiak atzera. Pablo Geutxi. Atzera gorein digurkiak. Erki guztatutakoa, errebote berriz ere Juan Pablorentzat, eta hau ere eramaterik ez.
Ez da harrigarria ez eramatea, baina horrela bisegidan galtzea ere ez gauzka, horrela ohituta Juan Pablok. Eta aldiz, ikusez zuen, ze pilotaka da, garbia, polita eta indartsua joduen Urkiak. Beraien 7. tantoa lortzeko, 7-3. Lau tanturen aldea, eta dirua parean. Konfiantza handia dago pilotalekuan Daniel eta azkenengo galdu duen Juan Pablorekin. 8-3. Hiru tantu lortu dituzakez, orain arte Jon Torrek. Atera du. Daniel Egeutxi. Horrek astindu pilota. Gustu barruan izango zen. Edo ala ematen zuen behintzat. Torre. Earki jotako pilotak da izan da hori. Eutxi. Juan Pablok. Eta berriro ere Torre. Osatzen ari da. Bilbokoa gaur. Eta ezinean berriz Daniel. Eta zuek Urkia ikusten duzuen bitartean, bi anaiak, hauek ere errotolika batian ez dira ari gustora, eta hauek ere badakite. Gaur jokoan dagoen asko dela. Lehen ere Danielek eta Juan Pablok badute partidu irabazia, baina ligaxka izaten den sistema honetan lehen da biziko 2-3 partiduak irabazteak batetik finalerako aukera handiak ematen ditu eta bestetik lasaitasuna jokatu beharreko partidutan. 5 partidu jokatuko ditu bikote bakoitzak, 6 bikote direnez eta denen aurka jokatu behar dutenez, eta 2 hoberenak izango ditugu Hilaren 8ko finalean. 10-3. Eta hau ere eramaterik ez du izan Juan Pablok, ez dio hasiera bikaina eman partiduari. Danielek ezkerrez. Urkiak jarri. Utzi egin behar Danielek ere anaiari, bere atzelariari. Gauza bera egin du Urkiak Torreri utzita. Erasoan jokatzen ari da Iñigo Urkia, berari gustatzen zaion bezala. Eta horrelako txaranto politiak ari da lortzen. Berriro ere pilota errebotean, dagoeneko 3. Okerrez banabil. 3 Urkiak jarritakoak. Pilota atzera. Eta hor, behera egin du atzeko horma ikutu denean pilotak. 11-3. Eta partidu hasiera honetan alde handia dago. Juan Pablo palakiez egin dio, orain pala den bila joan beharko du. Eta Jon Torrek eramaterik ez. Hau ere jokaldi berezia izan da. Ikusi duzue. Palakiez egin diola Danieli. Hortxe. Justu puntu horretan txe, alde egin dio. Urkiak atzera jokatu du, antzegoen Juan Pablo. Juan Pablo baztertu egin du. Eta Jon Torrek eramaterik ez. Eta bien bitartean antzen, aurrek alde hartan Daniel bere pala den bila joan da. Pala hauek zinta batera ematen dute. Eta behin zinta hori jarri eta gero eman behartzaio erretxina. Gero eskuetatik alde ginez dezan. Eta itxuraz ikusleak ere lasaitu dira. Aurreko partiduan izan da mugimendurik.
40 eta 29 amaitu delako norgehiagoka. Eta bigarren honetan momentuz nagusi ditugu Urkia eta Torre. 11 tantu egina dituztelako eta lauean direlako Daniel eta Juan Pablo. Orain arte Urkiaren datuak. Romabiko bat, txapa gainean moztutako beste bat, errebotera bidalitako aipaturiko 3 eta galdutako bat, estirada dutxarrak. Eta horretaz gain, agintzen ari da aurrek alde hartan. Horrek jetxi. Eta tantoa gorri. Eta oraingoan bai izan behar dela ozen gainera. Zorte alde izan duela Jon Torrek. Pilotak erabat iez egin diolako. Batere gozatu gabekoa. Bala hotxa ere ikaragarria izan da eta tanto ala ere urdin. 12-4. Jon Torre. Bederatzi garren kuadrotik. Gurutzatu gabe. Hortik eutxi Danielek. Juan Pablo kanpora joan daiteke. Ai, laxi izan da. Pustu, baina kanpora joan da. Eta nola diren pilota kontuak. 100.000 entzuten ari gara. Eta gogoratu, partidua hasi baino lehen. Dirua gorri zegoela. Eta beraz, minutu gutxiren buruan gauza asko gertatu da eta diruak erabat beste alderako kolore hartu du. Atzera Urkiak, indartsu hau ere, berriz ere pilota errebotean da. Eta oraingoan bai gaizto askoa eraman du Juan Pablo, aurrekoa baino gaiztoa goazen hori. Hau ere eraman Jon Torrek nahi duen egiteko modukoa du. Pilotatzean jarri. Eta Juan Pablo eramaterik ez. 14-4, asko hobeto jokatzen ari dira. Urkia eta Torre, Daniel eta Juan Pablo baino. Agintzen, une oro, kantxa gainean. Eta orain arte behintzat, txapelketako bigarrengo hau, kolorerik gabekoa. Eta hortxe duzu errepikaturik, Juan Pablok eramandako errebotea. Urkia. Horrek baztertu. Eutxe handigan Juan Pablok. Earki orain. Herrio xarra, eutxiz. Baina nahiko lan badu Urkia eta Torreri usteko. Torre, pilotori kanpora. Horreka joan behar izan du aide hartzeko. Eta horiek ez dire inoiz pilota errazak izaten. Eta ikusi duzue, nora joan zaion. Kontrakantxara, garbi. Ezkerro maikutu, eta pilota kanpora. Beraz, 5-4. Hartzeko agindu dio berriro ere Jon Torrek Urkiari, honek hartu, hau hobea ez. Eta errebez ez. Eraman behar izan du. Juan Pablo. Urkia jetxi. Juan Pablo berriro ere. Daniel. Hau gaiztoagoa da. Heldu horrei ere Torrek. Urkiak txapara. Txapa ikutu du bai. Gaiztera entzeman dio Urkia berak ere. Pilota txapara joan zaio. Zaigarren tantoa beraz. Daniel eta Juan Pablo rentzat. Eta hemen dugu gurekin Tito Gorostiaga. Hanbeste sufritu arazi dugun gizona. Tito, arratsaldeon. Eta egu berrion. Partidu gogorra jugatu duzue.
berrogei eta hogeita emeretzi, baina hori baino gehiago gogorra beti aurretik izan zarete, Tito, beti aurretik, baina azkenean hogeita emeretzina berdindurik. Bai, trioan oso gutxi jokatzen do, eta hemen atzete bete sufritzen den behar da, ez dut pilota bete txarrak, ekus ere behan do, eta ez da oso guztoko hau da pilota nahitzea. Askotan zailagoa da ematen duena baino, hiruk jokatzea. Ematen du, bueno, hiru dira eta errazera baziko dute, baina gauza zaila da, hiru batera ondo moldatzea. Bai, hotza zaude eta asko zeukarragoa da. Pala zinepen asko zeukarragoa da. Inorek ez du jokatu nahi izaten, baina hemen hola montatzen denean, pues, isi gomarrak ez. Gogorra izango zen, Tito Gorostiaga. Bai, Bestekin bazuten tanto gogorra izango zen, hain zuzen ere, partidu guztia izan zaretelako aurretik. Lehen da biziko tantoa bereiek izan dira aurretik, bat eta huts, bestela beti izan zareta egintzen, eta batzutan aldea hundiarekin gainera. Bai, nekin jepen partidu guzti sufrimentoaten pasatot, pilota bete, claro, hain espade sartzen, pues gelditzen de pilota, bete txarra, eta ez da disfrutatzen bateo. Bueno, orain lasaiago bintzat, partidu ikusteko, eta... Bai, guain, ja, pasatota, galdo bain unukarrago izan zen. Nola duzu txapelketa kontu hau? Bueno, gu gau lehenbizeko partido do, jokatu, eta... Pues, ez dakit, guztiote Juan Pablok eta bitate bi irazitula, eta gero Urkiak eta Torrek bitate bat iraz eta bakaldu, eta gero Insaustik irutatek bi irazi. Harrigarria hori da, ez da, Insaustik hiru partidu jokatu dituela, eta zuek bakarra. Bai, kalendarioa hola tokatu da, eta, bueno, pues, gu aste honetan papagarra jokatzen du, baina elden astean, pues, hiru lau jokatu alkotu. Horen oso nazia dago zailkapena, horregaitik ez da erraza adierazten nola dagoen bikote batzuk, edo kasu honetan hirukote batzuk. Partidu bakarra jokatu dutelako eta beste batzu berriz hiru partidu, orduan ez dago erraza egiterik. Nola gera daitezken gauza gero. Azkeneko partidataino hemen ez dago esate nola bukatu da. Bueno, eta aipatzen zenuen bezala, ikusi egin dituenean bikoteak, aurkezpen egunean, Juan Pablo eta Daniel eta Juan Pablo gozatutakoa, nik uste favoritoa zela. Bikote hau, jakina, batetik Insausti eta Garma, bestetik Urkia eta Torre, Iriondo eta Rekalde zen beste bikotea, Iriondo lesionatu zen arte, Sánchez eta Garrido ere hor daude, eta zuek aipaturikoa, ez da, zuek osatzen duzuena, Unda, Fiskar eta Gorostiaga. Hain favorito aldira? Juan Pablo eta Daniel, Daniel eta Juan Pablo? Nek uste ez ez, Nek hemen dauden bezala, pareja dauden bezala, nek uste, bueno, guain ja Sánchez eta Garrido saltxo badauki, porque biak galdu dituzte, ez? Biak galdu dituzte, baina ez inoan diteke finalea, Ez dut guztien oso, gaur galtzen balen badu, ja, Juan Pablok eta gaur galtzeto gato goalez, pues jarriko liteke... Irutik bi, ez da? Irutik bi, Torrek goike bai, Insaustik bai, eta hemen favorito ez da inorre. Favorito garbi inepe. Ekusten dene parejek beste baino gehiago dene. Bai, zeren errespetua ere zor zaio esate baterako hemen dugun bikoteari, Urkiak eta Torrek, bataren sasoia eta bestearen esperientzia hauek ere ez dute nahiko finali gabe gelditu. Bai, dena finala jokatu nahi dute eta nik uste gauzek azkeneko momentu hartine ez da hola esatek zinera jatu hartu finalean. Nena abenturatzen dinete. Juan Pablo gero mandu pilota gaiztoa, Urkiak utzi Torreri, Torrek atzera indartxu. Eta Juan Pablo eramaterik ez, 16 eta 8. Eta Tito hauek aurretik jartzen direnean ere bikote arriskutsua osatzen dute Urkiak eta Torrek. Gainera, ez dakit iruditzen zait, beraien artean elkarrondo hartzen dutela bi pilotari hauek. Bai, entrenatu asko bien arte egiten du, eta aste ze asko ikusten dut, eta hortan pare jauna egiten du, ongarrelatzen du. Urkia pixka bakatzen da, gero partien biaren txandan, baina, gaur partiu guzti aguantatzen du. Orain arte ikaragarri jokatzen ari da, ikaragarri, eta gainera, badu zerbait pilotari honek, Urkiak aurrera joaten da pilotaren bila eta mutil indartsua da. Bai, hemen Urkia eta Euzine pilota onarpatzen balen bado hau diken duzu tantoa, Hemen ematain barra dago pilotare, baina bakezo amatatek behatzetardin tanto egin duzu. 17 eta 9.
azeratik aurretik. Urkia eta Torre. Eta lehen aipatzen zigun Tito Gorostiagak Urkiak eta Torrek elkarrekin asko entrenatu dutela. Zezan behar rote dugu Danil eta Juan Pablori buruz. Hauek afizionatu mailan ezagutu genituen pala motzean jogatzen zutenean eta beti elkarrekin ibiltzen ziren. Eta orain ere, holaxe? Bai, Daniel ez da bere momentu hobenean eta hortxek ematen dio pizkoat baja bere parejari. Baina ezin momentu, ezin partidan igual hartu iteke konfiantza eta orduan aurrea joan. Indartxu dagoen hau da, Urkia. Ez du orain gozatu baina pilotara hundiak jotzen ari da. Torrek eutxi, iztua zen. Atzera hori ere, hau iztuagoa. Hori eramaterik ez. Eramaterik ez eta horrelaxe. Lortu dute 10. tantoa. Danielek eta Juan Pablok. Ondo jarretako pilota, Tito? Bai, guain nire ikusten ezen hauen puske hau oso gehi da pilotan. Galdo dena, pues, oso postatu. Bai, tantoan nunbaitek bukatun behar duela. Bai, bakeo zeioko klase dena oso zailela eta guain arti ben nire museotena tantoatena gindakoak izan dugu. Artekaria jota zuari dira orain ere lanean. Aurreko partiduan ere egin behar izan dute gogotik. 8.000-ari. Ez, okerra esan dut, 1.000-ari. Asko eta guzti ezin izan dut behar den bezala entzun. 1.000-ari. Beraz, 1.000 duro, 5.000 durori, 5.000 peseta, 5.000 pesetari. Hiru oso nabarmen dago markagailuan. 8 tanturen aldea duten Urkia eta Torreren alde. Orain arte pilotakadarik gehien Torrek jodu, 50, 5 gehiago bere aurrelariak baino. Pilota gora. Pilota gora, etzen erraza. Bai, erreza baino ego duda izan dodo pasao ez etezen pasata. Joan bazen konfiatu ematea, ordu nugo joan zen. Duden joan da pasatezen, juez ere bitxo eta neustegi horren akatsa izan duela. Agian aurreko partiduan izan den tantori politxena zeu lortutakoa, Tito. Han zarearen kontra nola bait zartu eta pilota gero aurrekaldean normabiko txiki bat egin du. Hor konfiantza behar da, o Juan zerbait egitera, baina konfiantza osoarekin bestela ez da diltzen pilota. Bai, hor zarean konfiantza asko behar du. Hor nine hartzeko ere erresa da eta abia dara handin da. Bai, nek sufritu beste geztotien pilota. Batzutan sufritzea tokatzen da, beste batzuetan gozatzea, baina uste dut sufritutakoak gehiago izaten direla gozatutakoak baina. Bai, hori ala. 12-18. Atera du oso luze Juan Pablok, pasa beraz. Eta badoa berriro ere. Hau barruan da. Torrek eraman. Juan Pablo Indartxu. Daniel. Urkiak utzi Torreri. Danielek barrura berriro ere. Torrek zeruetara. Pilota gora. Eta gaur makina bat ikusi ditugu gora joaten. Partidu honetan hainbeste bai eta aurreko partiduan ere 11 bai gora. Goiko koltsoiak izan bezala. Hautsak ondo arrotuta izango ditugu gaurko honetan. Bai. Armi armaketa idean ibili dira gaur. Eta rekalderi ere asko joan zaizkio gaur. Bai, pilotak gu jotzailaga eta pilotak abia dureiki arribiltzen do eta askotan ez da erresa. Orola apatuz biozki porta mai pilota baino. Hau gaiztua da. Edarki eraman du, Juan Pablo. Torre. Zerra kuadratik. Eta bazterrera bidali nahi zuen, erabat lortu gabe ezkerrez ondo Juan Pablo. Urkiak ere arra, eskarri du pilotaan. Gainean da.
eta morratu da Daniel horrelakoak egiten. Azkenean, Anaiak galdu du. Tantoa. 19 eta 13. Alde harra dago Danielek ematen dion abiadura pilotareo Urkiak ematen diona. Ez da igual Urkiena bueltatzea o Danielena bueltatzea. Hor falloako ziten do. Zematra velozidad hundio hor duen errexago. Utzitea. Jakina, denborarik ez dago, ez jartzeko, ez zertarako. 1500. Bilboko Deportibon eta markagailuan 6 tanturen aldea 19 dira Urkia eta Torre, eta 13an Daniel eta Juan Pablo. Un poquito vivas todas las pelotas. Eta hoxe izan da Danielek txapapera bidali duen azken pilotaka da. Beste gauza bat ere kurioso egin zait, eta hor markagailuan gora berak ikusten ditugu bitartean galdetzeko asmoa nuena. Txapelketako partiduan sakearekin ere aldeak egiten dituzte. Zu baino kuadro bat lehen aurretik atera du aurreko partiduan Rekaldeek. Jakina da, sakearekin mina hundi egiten duzun horietakoa dela, baina ez dakit txapelketako partidua da, eta gu pentsatzen genuen horrelakoetan baldintzak denantzako berdinak izango zirela. Bai, hemen ala egiten da, ados horreken, ne guztet, guain da bete, sakain behar dela denak leku beretek. Askotan tokatzen zait, ama etarretek eta amirutek eta sakatzea, eta ez da alde harra dago, ja hemen kuadro bakutxe ja lauteke 5 metroa dizte aldea, eta ez da igual sakatzea kuadroat bentaja handi da sake. Izango ez da bai ikaragarria. 5 tanturen muga horretan. Daniel legutzi Anaiari. Juan Pablok gozatu gabe. Traba egin dior Danielek Urkiari, eta orain Danielen tantoa. Baina Danielen tantoa ez Danielek egin duelako bakarri, baizik eta horrek izena ere ala xedu tanto horrek. Danielen tantoa. Bai. Erdi ertzarekin jo, pala muturrarekin, gustu. Txapa gainea. Txapa gainea eta tanto. Danielina, esaten dian. Danielina. Baina hor bazen behiratu egarrak ez da ez hor. Hor traba pizkatu indio, eta asko iten txone partide bukatzeako, eta beste aurrelari bete asertu bukatzen du. Minutotek aserra, baino gero zeitun pasatzen da aserre, baino momentu hortan. Denak irazi nahi duta, denak ezin ditu irazi. Ez ba. Juan Pablo Geraman, hor da Torre. Zortzitik, atzera pilota. Pilota gora hori. Etzen erraza eta gainera eustea baino gehiago ematera joan da. Eta ondo Torre. Pilota ondo atzeratuz. Oso partidu politia jokatzen ari da. Bilbotarra. Hau generalean bestean indarra aprobetsatzen duen EPD pilota da, baina goingoan berak eman dio. Hogeita hamasei urte. Torrek eta urte asko pilota lekutan. Eta horrek horrelako txapelketatan ere balio du. Berez pilotari fina da, iruditan duzuen gizona. Baina esperientzia ere garrantzitsua izaten da, eta esperientziatik zakuka bat badu. Jon Torrek. Urkia. Ez da erra. Baina gehiagotan, gure konbidatuek eipatu digute, palaz, zeure lekuan ez baldin zaude, akabo, han ez dagoela tanto egiterik. Eta horixe gertatu zaio orain Juan Pablori, ezta? Etzekien aide hartu, o... Daniel, nego uste pausu atatzen balo Danielek, horte bado golpea, goitek, eta hori Danielen pelota zen. Baina, ez da, konfiatu eta, konfiatu ez da honean, aixe usten da. Eta, atzen da honak, orduan, nahi golana. 26 eta 20. Lautantura. Estutu dute markagailua Herrio Xarrek, baina berriro ere hanka egin diete Urkiak eta Torrek, eta orain 7 tanturena da markagailuak erakusten duena.
arazo ondirik gabe ari dira agintzen partiduan. Urkia eta Torre. Horra azkenen gori, horrez tekit zer egin nahi zuen. Aurren utzi alakoren bat edo ez tekit zer egin nahi zuen, ez diot igerrire egin. Ez da, bere joku momentu nuenean garbi da hori. Hola, baino gehiago jokatzen dute pilotan, baina ez da, momentu honean hartatu gain da, ez da huelto. Ez dago urte guztia ondo goterik ere. Ez. Urkiak jarri. Hor, berriro ere Urkiak. Daniel Egeutxi, txapara. Politia egin nahi izan du hor. BB-ean pilota hartu eta Ormabikoa eginez. Tantu dotore egin nahi izan du Urkiak. Baina, antxezekoen txapa. Falta izan dela direzteko. Aberesten akordatzen gero tantortaz. Hori. Zu ere etzara, Tito, gauza politia egitearen zale. Tantua bukatu eta aurrera. Gauze politiek benta jaundi da honean bai, baina ja hor baineken 6 tanto hemen herramientan ez da asko zen nahi, Eta, baina nahiko posture ja pilota behian, gantxoa behian bezala emanen balioskuz bezala, sartoa eta bera jantzaio. Mila lareuni. Hogeita bi eta hogeita zazpi. Aurrekoa politia egiteagatik galdu du Urkiak eta hau berriz Torrek. Kanpotik ikusita behintzat, inongo arazorik ez zuena. Pilota garbi atera zaio, bera ondo jarrita zegoen. Ez. Pilota garbi bota du. Ez da, beste buelte. Garbi denean, garbi da. Ez zaile denean, ez zaile. Eta hirutantu horrela, konturatu egin gabe lortu dituzte. Eta 23 eta 27. Hortzegat ez gustatzen nire holako erregaloak. Erregaloak ja penta jaundi denean bai baino. Bai, gainera ez da bakarri markagailuan dagoen aldea. Orain konfiantza hartuko dute Daniel eta Juan Pablok eta ikusten nahi den bezala, berak aldo. Ondo atera du Juan Pablok, aire hartzeko atzelariak aurrelariari. Urkiak atzera. Pablo Geutxi. Torrek ez. Eta berriro ere partiduan dira. Partiduan dira Daniel eta Juan Pablo, zazpitanturen aldearekin atzetik izan dira. 27 eta 20, baina hirutantura etorri dira. Hemen herramientan, 10 tantoko hori muga, ez da? Listo nore pasarteño, hemen eozin gozteko diteko, Nire guzti nahi nervioso, ez da jartzen hori pilotara, partide ikusi, izan du irazten zula, nahiko onget eta guain iztaget. Nervioso bezala guztien dune. Ez da pilotara botzea igual da, baina ez da igual, baina gaizki egiten da pilotakena, Pero ez da konfiatu guain. 25 eta 27. Eraman Juan Pablo, gaiztoa zen, bebean jo behar izan du ezkerrez. Hau hobea ez. Hori ere eraman Danielek. Orain serio atzera. Urkia, Gormabikoa. Eta tanto. Suertetako, ezkerra bai, suerte izan du tanto. Alden bezala sartu ezkerra eta horretzen botze, horretzen pilotore bipeteta bote, gala alatea baino. Ikaragarri politia atera da, baina Ez, baina zoz egin nahi zuen eta uraxe atera zaio. Begira, hor. Politi izan doa, baina bota ez egin horre. Horregaten netzako ez da oso politi. 28 eta 25. Torrek atera du luze egi. Hirutanturen aldea, lehen zazpikoa izan dena. Partidua pipilien da hone. Atera du, oraingoan barrura, Torrek. Daniel.
Torrek eutxi, nahiko lan bazuen. Ez, Urkiak hartzerik ez. Torrek eraman behar izan du. Orain agintzen ari dira, Daniel eta Juan Pablo. Biak daude, arerioak baina aurrerago. Danielek Juan Pablo bihutzi. Orain Urkiak ardezake pilota. Antu borrokatu ikusten ari gara. Urkiak ondo jotako pilota, eutxi horri ere Danielek. Torre. Agukerragoa da. Juan Pablo eta pilota kanpora. Antu polilla ikusi dugu hau ere. 29 eta 25 hau ere. Borrokatua eta pilotaka ederrak izan dira hor. Bai, pilotake politetu eta ez berak oso bere nibelen nahi, baina nahiko tanto politik ikusten ere. Torre izan da ondarrean pilota ia 11. kuadroan jarri duena eta ez zineraman. Juan Pablo. Urkia jetxi. Torrek ezin eraman. 26 eta 29. Partidua dugu, Tito, partidua dago. Bai. Aspaletek esan du, haure hor txibila ardula, 29 eta. Ez da, no digar. Mila zazpirun dardiri. Iraztu, nene gusten dut bio iru tantoz gehin hor txibila ardula iraztu bat. Laizter jakingo dugu, ze gertatzen den egu berri egun hontan. Bilboko Deportibon lehendabiziko partiduan gogoratu. Garaipena Zizkar, Unda eta Gorostiagak lortu dutela. Larri partidu guztia aurretik joan eta gero 40 eta 29. Urkijo eta Rekalderen aurka. Eta bigarren partidu honetan orain arte agintzen aritu direla Urkia eta Torre. Baina ibili eginda 3 tontura daude. Daniel eta Juan Pablo, 29 eta 26. Eta beraz guztia erabakitzeko urrezko pala torneo honen barruan. Lehengo beraiena dela pilota hau. Adierazten ari zaio Torre Urkiari. Atera du. Juan Pablo. Atzera, aire hartzeko esaten zion. Atzelariak aurrelariari. Zer egin du hor. Urkiak, bi aldiz bere burua saldu du. Eta azkenean gainean Juan Pablo. Eta hori ez. Hori ez du eramaterik izan. Eta birritan zer egin duen Urkiak. Lehendabizikoa aztertzera joan da aurrean. Gero Ormabiko egin egin izan du eta alderantzizko atera zaio eta bere burua saldu du. Eta azkenean tanto urdin izan da, baina Torre suerte jarri izan du jantzitxeken pilotore eskuinare, Eta oso txarrautze dio Juan Pablore eta eamando baino, zaret, zibilen. Lehemizokan bita bota paita atea zaio eta biharrenean paita eta bita atea zaio, zaret. Lautanturin aldea berriro ere, 30 eta 26. Torre. Danielek, orain ere nola doala eraman. Eta Juan Pablo helburu bera lortu ez. 30 eta 26. Eta ze gogorra den pilotan aritzea eta palaz aritzea batipat. Marka galuen beti atzetik zarenean. Bai. Baina hemen bostosi tantu ez duzan, hemen guain 26 aldea txiki da guainik hemen. Uste remontean da palan,
baineken alde horik, saio bate modalia, eta tantoak gaixo egiten de. Irezta asko zen nahi, Bai, bolada gaundiak izaten dira, balaz. Bai. Bola 6 sorti tanto egiten dituzu, gero beste hainbeste galdu. Eta pilotatan alde pixko balen badago, ordune sakatzaila balen badare, bai. Mina asko hiliteke sakeaken da horrek asko esan nahi du. 32 eta 26. Horrek erdi atera du. Urkiak pilota kada ederra. Ederra tanto. Bilboko Deportibon oso gustokoa dute tanto klase hori. Jo, azpian eta pilota atzeko errebotean jartzen duenean pilotariak. Eta hori nahiko era behartuan jo duela. Baina hor Torresak agar behar bindio Daniel ere eta ez di bate minek. Nik uste partidua hor dila. Danielek ez bate minek ez dituen pilotare eta orduan urkia aprobetsatzen da hortaz, ez? Eta bai minik dira pilotak. Torre berriro ere. Danielek eman bai baino bate minik gabe eta ematea bakarra ez da asko balio. Hori ere bai, aita hori ere. Haze hiru pilota eraman dituen errezkan Juan Pablo. Juan Pablo ari da, bere partidu egiten. Juan Pablo ari da bere jokoa egiten. Eta Daniel da, ezinean da bilena. Hogeita zazpita, hogeita mairu. ¿Qué partido me estoy pegando? Me cago. Erasoan aritzea, garrantzitsua da palaz. Baina baita defentsa hona izatea ere. Eta horixe tanto honetan gertatu dena. Juan Pabloren lanari esker lortu dute. Danielek eta Juan Pablok beraien 27. tantoa. Era bat menderatuak izan ostean. Eta gabonetan gaudela gogoratzeko edo. Ez dakigu. Santa Claus bera den edo ez, baina, antza behintza badu. Sueko... No importa, ¿eh? Empezamos otra vez. Voy a tratar a sacar y vamos a dominar, ¿eh? Hemen zapelarrak egin bai, baina zapelak klase hori. Bai. Orain arte, 372 pilotaka da. Gehien Juan Pablo jo ditu, 104. Danielek, bere aurrelariak, 79. Asko zorekatu dagoak, Urkia eta Torrek, aurrelariak 83. Eta atzelariak 3 gehiago. Hori etxek, orain arteko pilotakadak. Ya, venga, Eta momentuz, ikusleak lasaiago partidu honetan aurrekoan baino. Ikusten duzen bezala ordu batera goaz, jokoaren iraupena, nolabait pilota martxan egon den. Denbora erreala ditu beharko diogu, 18 minutura. Doa eta artean, oraintxe sartu berriak dira, azken txampan. 33 eta 27 markagailuak erakusten duena. Juan Pablo atera du oso luze. Juan Pablo berriro ere. Aide hartzerik ez, Urkiak. Ezkerrez orain, Urkia berak, Torre utzi. Eutxi Juan Pablo. Bai, edarki eutxi ere. Eta azkenean tanto agorri 28 eta 33. Eta partidua zeran Urkia askoz ere indartsuago ikusi dugu. Eta gero Tito Gorostiagak berak aipatu digu. Partiduaren bigarren zatietan nekatzen ote den edo Urkia, ez da harritzekoa. Pilotakada bakoitzen jartzen duelako duen guztia. Baina iruditzen zait, fuertexeago ere egon dela Urkia orain baino. Bai, azken txapan askotan pasatzen zaio ere, Hasieratik bete almena utzikin emateatzen da eta normala bajatzea. Eskoak. Honek egun probertu ja partidua
tenore ontako irabazi. Guaineko lan. 5 tanturen aldea dute, baina aurretete guainekin, baina ez dut bate garri ikusten hemen. Partiduan kolorea. ez duela ikutu adierazi du epaileak. Torre begira gelditu zaio epaileari, galdetuz bezala. Orain nuz. Eta hori, ez dakiz zergatik erretu. Ez dakiz zergaitik, galdu duen hain pilota garbia. Juan Pablok, duk ez dugu ezer rarrorik ikusi. Hemen utxe garbi itxiko ez da inore dira. Hori behintzatala zen, ez da? Eta hor, ikutu ote duen, eskatu du Jon Torrek, baina... Nere ez zitu ditxo kutu duenek, Jotzea joa bai joan da, baina uste kutxo ez du lehen. Eta hor, kalde. 34 eta 28. Pasa. Torre berriro ere. Bere adazak aukera. 6 tanturen aldea dute, 6 tanturen faltan. Baina partidua amaitzea beti izaten da zaila. Daniel Ezkerrez. Urkiak atzera. Anda Juan Pablo. Gora. Torre gora. Ez da egite zote zaion gainera torri pilota. Gorputzera. Bai, ustezun eskarpetatek isko irikeko zela pilota, baina barna sartu zaio. Eta hor gorputzean aldun bezala sartu pala, enpala tore harkin dut, eta luke kasu honetan gutxixin palatu eta buena Bai, pale. bai, baina Enpala toriki harrion gehin dut, eta gorputzen sartu zaukin, baina... pala zaila da ere pelota jartzera bakarri joatea, Ez bazaio indarrik ematen ez da joaten. Bai, eta nivela honetan jartzea bakarra joatea, join behar dozu gainekoan, Bestela beti menderatu ez da. bete pilota, atzekalde honetan hemen akatartean sartu pilota. 29 eta 34. Daniel. Eutxi Urkia. Ezin pasatu Daniel Urkia, baina azkenean Urkia berak galdu du eta pala puskatu ere bai. Begira, Zatibi nola egin ditun. Hau da pilotari bat, pala gehiena usten duena, ez da genez pisu genibitzen izan den, baina... Pala harinak ibiliko ditu. Ez da, baina kira reusten joan palak partide... Ez da, ez dut esaren partidaldio pala, baina... Bi palare askotan, partido askotan. Hau erditik, hortxe. Bai, ez zengateko... Hari nekun palako... Emane hasiran pilota... Hotza honen eikiak ematen diota, ez da, hortan pala, eurre, eskuat. Eta gaztu ederra daukala horrekin. Garesti daude. Bai, neko garesti. Hauek. Vamos, 6-8 mila beste igual. Ez, hor beste hor, 6-8 mila ez da bale, ez. Ez, iru tarde holakun bat. Bai, Iru tarde. zuentzako egongo dira presio merkeagoak orduan. Ez dut uste, ne uste teantzako igual daude. Hala ere, partidura etorri eta bi puskatzen baditu. Bai. Gaztu ederra dauka. Bai, harra. 30 eta 34. Luze. Juan Pablok. 152 kilometro orduko. Zeraman pilotak. Juan Pabloren palatik irten duenean. Urkiak atzera. Ondorantzun dio Juan Pablok. Tantonek asko balio du. Arruan da, eta eraman osta Juan Pablok. Lantxarrak berriro ere Errioxarraren zat, erki jarri du pilota. Eta hori, kanpora. Hace tantoa defendituan jendeak egalaz eskartzen dio, Eta almini. Eta 31 eta 34. Arrazoia izan behar ote du Titok, oraingoan ere. Zantigunek,
galtzen duenak ere, 36-37 bat tanto egingo dituela eta ematen zuen aurrera iez egingo zutela Urkiak eta Torrek. Arazo hundirik gabe, baina hirutanturen aldea da markagailuan. Eta erreakzio txiki honek piztu du artekarien lana ere. 1600 ari dira orain. Pablo katera du. Urkiak baztertu eta eramaterik ez Danielek. 35 garrena. Eragina handia izan dezakeen sakea da, tantua izan da hori barkatu. Estu aldian zebiltzalako Urkia eta Torre, baina ondo jetxi du. Urkiak eta gero hor. Askotxo atea zaio ezkerpaitatek eta kutxo ere ez da. Ezker hormara joaten denean pilota gehienetan zerbait egiten du, zerbait berezia. Zaila daola garbi ateatzea. Hau ez da pilotako ez tenisko bezala dena, igualatena, hemen pilotak oso desberdin eta batzutan sarto, bestatuan atea, bestatuan bera, bestatuan gora. Hori igual hemen ikuseta ez da nabaitzen, baina atzen erreboten jarrez joz, earken nabaitzen da ze gauz egiten du pilota. Nola etortzen den da. Zijoala dirazi dio Juan Pablok Danieli, eta alax izan da. Atera du Torrek, horrengan laburragoa. Danielek ezkerrez. Torrek ezin pasa Daniel. Horrengoan eman egin dio. Eta uste dut Daniel berarentzat hobeagoa zela atzelariarentzat baino. Bai, hor Daniel sartu arrazoki. Baina minek ez dio egiten pilotare eta hotxetan aprobetsatzen nahi de Urdinek. Daniel jarri eta jarri egiten du pilota, baina agindu gutxitan. Bai, hortxe. Hor bera sartu arrazoki pilota. Naiz galdo, bera sartu arrazoki. Atera du Torrek, ondo ateratako sakea. Daniel. Horein aukerako du. Urkiak atzeratzeko, hori hor bukatuko da. Behin hortik jo duenean, gainera ondo gurutzatu du oraingoan, indarra emanez. Eta 37 garrena, 34 eta 31. Urbildu dira Daniel eta Juan Pablo, baina arrezkero jokatu diren hirutantoak ere urdin izan dira. Eta orain zeitanturen aldea garrantzitsua da. Ez erabakigarria inola ere, baina garrantzitsua bai. Atera du Torrek. Gurutzatu aire ez dezan Danielek. Urkiak astindu, ondo Daniel bera ere. Juan Pablo jarri egin du pilota ondo gainera. Danielek orain bai, garraman dio pilotari. Ez, pilotak barrura egin du, ezker horma ikutu duenean. Garbi ikusea. Irriz bezala egin du barrura. Horra. Urkiak hartzerik ez, eta Torrek ere ez. 32 eta 37. Sakaken ez da bat azertatzen nahi, Juan Pablo. Pizkora azertatuko baluke berreze, baina ez gutxai da sakatzen. Aldiro, aire azpatzen dio. Bai, gehienetan hartzen dio aide. Aide, Urkiak. Ez zeune sakenez, saiatu arduzu aurrera dire pasatzen.
Baina hemendik esatea erresa da, Hor Bai. barna beste lan batzuk izaten da. 38 eta 32. Bi tantu bakarri falta zaizkie Urkia eta Torreri. Hain preziatua den 40. horretara heltzeko. Hor izardiarekin busti eginda pilotaldekua eta kantxa eta lehortu dute. Partiduaren azken txampa behar den bezala jokada da. Urkiak bakatu Torre gutx eta tanto agorri. Garai txarrean egin du gutxi hori Torrek, garai unik ez da, zaketi falta egiteko, baina hor erabateko gutxa egin du Torrek. 33 eta 38. Eta Tito Gorostiak esaten duen bezala, ez ote dira gero horrekin gogoratuko. Hori ahazten badute seinale hona izango da beraientzat. Berezi xamarra egin dior Juan Pablo hori eta pasa eginda uste dut konforme izango dela. Honek ez da arriesgatzen gaina biharren sakean guainanen dakuzatzea bakarna. Azkenean muturreta. Eta 34 eta 38. Eta Erne oraindik aurreko partiduan ere horla xibili eta 39 egin bai dute. Horrekondo jarri du orain Daniel de Kraman gainean eta tanto. Eta orain Urkiak egin du Danielen tantoa. Bai, bere medizina eman dio gengoa. Eta 39 lortu dute. Bere botiketek. Urkiak eta Torrek. Antu bakar bat falta garaipena lortzeko. 34 dira Daniel eta Juan Pablo. 6 egin beharko lituzkete jarraian garaipena lortzeko. Ez dute ez lan erreza. Jon Torreren azken sakea pasarik ezean. Ez da pasarik. Juan Pablo Geraman. Urkiak tanto amaitzeko modukoa du. Atzera eta alax izan da bai. 40 eta 34 garaipena Urkia eta Torrerentzat. Gaur Tito Gorostiaga hobeto aritu direlako arerioak baina. Bai, nek uste aurrean izan duela aldea, ez? Danielek sartu bai, baina bat ez dio, ez da, bere nervio freskoak enda, hortxe nek uste joan dela partidua. Sartu pilota bai, baina indarrek batein gabe pilotare eta hemen ikeneztionak, orduan, generalean patzen do plata. Erki Tito, Ono, eskerrik asko zure hitz hauek eskaintzagatik, segi ondo, festak segi ondo bukatu eta ikustez baldin bagea behintzat, urtea dotore eta osasuntxu buka dezazuela. Vale, igualmente. Hau etxek gure desioak Tito Gorostiaga eta beste pilotari eta pilotazale guztiontzat ere.